Giza eskubideen adierazpena egin zela 65 urte bete direnean, ugariak izan dira Euskal Herrian egin diren ekintzak. Donostian, Bakearen etxean ere ekitaldi berezia egin dute. Nahi izan dugu giza eskubideen alde lan egiten duten talde guztiak omendu nolabaite. Udaletxeko giza eskubideetako batzordeak antolatutako ekitaldia izan da. Juan Carlos Izagirre alkateak gonbidapena erakunde eta alderdi politiko guztiei egin dietela azaldu du, baina PP eta Coviteko kideak ez dira batu ekitaldira. Hauei bakea denen artean eraiki behar dela gogoratu die. Honela, gainontzeko guztiek giza eskubideen adierazpeneko 30 artikuluak irakurri dituzte. Gizon emakume guztiak aske jaiotzen dira. Duintasun eta eskubide berberak dituztela. Eta ezaguera eta kontzientzia duten ezkero, elkarren artean zenide legez jokatu beharra dute. Egun honen harira, bakea eta justizia batera datozela eta hori eskubidea dela azpimarratu du alkateak. Bakea eraikitzeko beharrezkoa dela justizia ziurtatzea, bakea eskubide badala. Urte hurren honekin batera, Aieteko kulturetxean giza eskubideen adierazpenean parte hartu zuen Renekasen Bakearen Nobel saria jasotakoa omendu dute ere. Horretarako, honek egindako lanari buruzko erakusketa ireki dute. 2014ko otsailera arte egongo da zabalik. Gorririk ikus dezagun egia, argiz beterik buru.